Inoiz baino beroago sentitu nintzen zure altzoan. Masaiak gorri, Espainiak parezpare eta txirikorda baten moduan gure gorputzak. Alkolaren azken zantzuak iragan baino lehen desagertu nahi nuen, itotako lotxak azaleratu etzitezen, errealitatera jausiera bakarrik egin ezan. Aspalitik ezagutzen auzulako akaso, musu batez egin zen idanagur, ulerkor, jostari. Piano baten soinua aditu dut iruñeko gazteluen parantzara noala, Diputazioa iragandu danerako ja da, Ian pandak soinun bandak harrapatu nau eta poliki poliki gelditu gabe hurbildu naiz plazara, filme batean banengo bezala. Piano bat jarri dute kiosko gainean. Hori hiri handietan soilik gertatzen omen da. Iruinean dirudienez ere bai. Ekintza txiki horrek unkitu egin hau, edertasun handi horrek. Ni enaiz ordea aurpegil liraina duen eta kaleak xarman zeharkatzen dituen amilipula eta Iruña ez da Paris, aukeran nahiago nuke bizi biblafe eta bestiaren erritmoan, Xabier Dolan zuzendariak deskubritu zidana. Gorputzeko zoko izkutuenetatik ateratzen den horroa balitz bezala sentitzen dut. Kantatuko nuke haotskordak urratzeraino, iruneko gau tabernarik ilunenetan, izer ditan bustita arnasestuka amaitu arte. Musikak badu botere hori, barrenak mugiarazten dizkizula. Zenbat eta namaitu izanen dugun gaueko ordu txigitan abesti bat bestearen segidan kantatzen eta dantzatzen, binaka irunaka ala taldean. Irri emozio esitazio eta lotxa artean, batzuetan, ahalduntzen gara elkar. Alakoak beharko lirateke izan harremanak, dantza elkarrekin egiten dugunean ertsitzen baitira gehien. Areago, dantza eteten ez denean. Egunerokoan, erritmo eta kantu ezberdinak dantzatuagatik ere, alboan jarraitzea eta elkar zaintzea da, garrantzitsuena. Urtetan sortu genuen laguntasunark adorea eman zidan, gauartan zuregan zure eta zure konplizitatearekin lastanka hasteko. Irrika erantzun zenidan asieratik, ulerkor, jostari. Sentitzen nuen estimua beste modu hartaz izlatu nahi nizun. Arritu egin zinen akaso lagun arteko harreman hori best dimentsio bat hartzen ari zelakoan. Gozamenaren azken ertzetaraino iristearen teman murgildurik ziren gure gorputzak alegia. Zure txetik joan nintzenean nire buruarekiko nuen segurtasun ezaren ezinegonak birrindu ninduen eta ala sentitzaren arrazoiei begiratu nien parez pare. Ez nire izaeraren nolakutasuna iraganeko gertakarietan babesteko, baizik eta babesleku hori eraisteko. Zenbat alditan alboratu nauten jolaslekuaren bazter batera bestei futbolean jokatzen usteko. Zenbatetan saiatu diren gonazpidik begiratzen nik lotxatu beharko behar nu bezala zenbatetan epaitu dituzten emakumeon gorputzak haien betiereko eskubide bat dela pentsatzu Zenbatetan gaizki sentiarazi nauten lausengoak jasotzeagatik postu behar omen dudalakoan. Eta zenbat alditan gutxi etxi duten nire nire burua zalantza zurrun bat bilakatzeraino. Besterik ez naiz dio ze amaisen kantuak. Ala maiten hau zuni, elkarrezagutzen dugun moduan. Parez pare biluzik baita gure konplexiutasunean ere, Zuk ere laguntzen didazu zalantza zurrumbi hori desegiten eta iraganak baldintzatutako beldurrak usatzen. Tiersainen soinu handarekin jarraitzen du, piano joleak. Gazteluen parantzaren bestaldetik zato zitzartu bezala. Tiersenek oraingoan ez du Pariseko maitasun historio puntako bat musikatuko, aspaldi laguntziren eta orain are gertukoagoak diren bikideren historioaren lekuko izanen da. Lagunkoi eta irribartxu urbilu gatzaizkio elkarri, Iragandako gauaren horitzapenak barne auzkurrara zidit, urduritasuna eta desiragatik aldi berean. Zeharo lasai sentitu naiz zure alboan ordea. Zintzotasunez ulertzen eta onartzen dugulako batak bestea. Gaur, inoiz baino argiago dut maitasunaz eta empatiaz josi behar ditugula txikitatik harremanak. Mila esker.